Ya no duele, eso, ya no Italia. Italiano.
Que está grabando ya, o sea, poneros guapos, que ya es hora. No le he puesto rollo todavía. Que vaya con España. Afariko... Egunon denei. Erratzuko errota, aspaldi uten, eroria zagona, eta, egun batez, Fernando izeneko, gizon bat erratzunak ditu zuen, zoritxarrez, orain dela urte batzuk hemendik antzitzekun, baina, bere nahietako bat izan zen, errota hau konpontzia. Hortako, herriei diru bat utzizakun, kostatu inda, azkenean ni uste 3 alkate pasatu behar izan diren konponketa iteko, eta, azkenean hemen dugu, bale? Orduan, prozesuak Kaietekin hasi zen, Kaietzen orain dela 6 urteko alkatea, eta Kaietekin egon zen Fernando bere nahia azaltzen. Bai, ni hori itzen nahi zeixen, nola behin zeizinek errantzetan Fernando nahizulan erekin bildu, ni alkaten nintzela da ganintzen bere etxera, tantxeon ginen etxeko jardinean solazio, eta bere errantzaten, bere nahia zela, hemendik gaten zelaik, nahi zuela, bere nahia zela herrien, herri sarrerako errota konpontzia, ez egotia erorie. Eta horre errantzaten bera pensatu zuela, diru betutziko zuela errota konpontzeko, eta bixen. Erranion nola igual zaila izango zen, ze paper kontu eta erratzuko herrien izenean patzi igual zaila izaten altzela, baina saiatuko ginela, eta gero horitzen, gero Beatriz bera arrebakin egon nintzela da orduen gelditu ginen, ja zenduta gero errantzaten, ze utzi zituen 25.000 euro konpontzeko, eta bixen, hasi ginen hortik aintzin, paperetan, notario ez dakiz zer, eta bixen. Izan zen, pixket, Kaiet eta gero nizan nintzen alkate, eta, nire lehenizko sorpresa izan zen, ezkinak egun inoreja, unei buruz, eta, Kaiet, Fernando, joan zaiku, baina utzibako diru bat konpontzeko, egia dago, herri bezala gure indar guztiek ostatuen gintuela, ostatua, eta, hemen herri sarreran zagoen errota ez dinola apenas kasu egiten, baina egia da, seguraski, kanpotik ez zirenak, eta gu ere bakarrik oituetu eginela, baina itxuski zela, errota, herri sarreran eta erorie. Orduan, lehenbiziko sorpresa izan zen, lehenbiziko lanetako bat, udalakin egotea zeiten altzen, gaur dagune, ezin izan dugule herrin izenean patu, baina akordio bat izan ginen bastan udalakin eta obra baimena emantzakuten, gentin konpondu alizatea. Eta gaur, hemen dugu, Hora, aiatu dugune. Aiatu dugune, kanpotik egin dugu, barnetik auskalo, lehenbizko fasia egin da, eta hemen diogetik ikusiko da zein erde. Eskerra eman, bai Fernandoi, eta familiai, eta... Gurekin kontaktuan patziatik, Beatriz, Bai da. Eta hoxe, Fernando. Bat egin dugu, Beatriz, nahi bazu, bien artean. A ber, sistema funtzionatzen dugu. Normatik kortina bat egin iten da. Nakitzeko, Fernandon pasiotako bat zen ere bai,
bueno, kantua ez, edo kantatzea, eta horren pentsatu dugu gaztelu taldea torri zaiku, bero omenez, pues bueno, kantu pare bat, 3 egitera. Vale? La
Hombre, sí, porque eso es lo suyo esto, ¿no? Ostras. Bueno, Ya ves para la cocina por ahí. ahora, No ha ido lejos. ahora el lunes o así traemos un saco de maíz. Xorrasin alden urputzu baten burua sartu ezkero. Zizane, beraz arauzparra bata argi gera dadila, nahi dituela bakarrik ura, freskura eta sonrilla, baino festara tapugara gaur izugarrizko kuadrilla, ta erreka ura baino obela bihurtzea sugan bila. Sugandila bat bihurtuz gero, zer da ondoren dagona, bota dezuna ze hausnarketa perfektua da sakona, baina uretara sartzera ere ez gara etorri ona, agian horko tortilla hori da buruarentzat ona. Egia esan jatea beti da tripentzako mesede, erratzukoa ez du egiten ez da arginanok ere, ta hemen jatea delako gure eta entzuleran xede. Igual isildu gaitezen nahi du, egin dezaiegun mesede. Ya te puedes levantar, ¿eh? Venga. Por haber visitado verdad todos los años. Y es que era... Que abre. Gracias. Oye. Venga,
txikien bila, ta tabernara heldu orduko jendea isiltzen abila. Ez omen dugu lehen koroa zegonta ze marabila, orain gerorrek segi behar dugu txikituaren kuadrilla. Lehengo taberna utzi deguta hain zuzen Salaberrira, herri hontako bereizgarria den Teresaren tokira. Kuadrilla txiki bihurtu dela, baina begira, begira, kantuan hasi eta inglesak ere gerturatu dira. Baina esaten dugun ulertzen izango zaienek eza, auto-ilara sortzen gabiltza eta nolako pereza. Hemen dago nahi piztu, nahi diogu aldela interesa, ea leiotik asomatzen den unetxo bat ez Teresa. Semaforotan herri honesek izugarri du aurreztu, pentsatzen jarri eta agian udaltzainik ere ez du. Indar polizial
Euskal Herrian babestu, eta erratzun trafikoana jarraitzen dute hain prestu. Prestu segitzen dute ordea egin dezagun kritika. Hemen erdian jarri gara eta ekintza zuzen polita. Baina ez dago indar polizial bat erratzun eta nipa. Libe agian zu bihurtu behar zara hemengo munipa. Alako jertxe reflektanterik herri honi ezin opa. Lehen ere gure herritan jada badagota nahiko ota. Hemen asko ze hobea dugu bilakatzea marmota. Horretarako etxe bizitza doblea ja badagota. Marmotarena entzun ostean alboan nauzu izonez omen duzu ta horrek hainbeste kostu. Baldin badauka parera deitu eta apurtxo bat postu. Kamaradunak bat badaukata libe nahi baduzu ostu. Ez nik ostu, ez nik lenteari egin behar diot kasu. Nik ez nekien baina moderno bihurtu baita erratzu. Etorri eta pertsoa.eus ta Jesus Mari irazu. Ondo grabatu ez dakit baina guapa atera gaitzazu. Begira hor ze jarri diguten, ta guk hasi eta buka. Egin behar dugu hasi orduko hemen ondoan puntuka. Baina irudia ona daukagu, hau txatxarra duguta. Begira hortxe ume bat dago pelarriak tapatuta. Hartzuen gizan, plastada asko jasango ditu alere horrek bizitzan. Malen altzuar, alaz neuntxalo, eta alakoen gixan. Igual gerora pertsolaria, nahiko du aurrorrek izan. Aldatu eta albora beharko du utzi, izenak bota dituzu, blastatak jakintza erakutsi. Eta orduan zeba ekarri dituztenak digiputxi. Banik ez dakit herri hontakoa ulertzen baidet erdizka. Lehendik trafiko eta ondoren errepidean ziklista. Eta ondoren tabernara joan Arabako finalista. Arrazoi zenduz lehengo tabernan gaur denak gera turista.
barrura sartu da ezkutuan eta ara, hemen elkartu gara Gipuzkoa, Nafarroa eta Araba. Baina sartu den bezala nik argi nahiko nukelaga, bertso txiki bat bota beharko du kanpora ateratzen bada. Baina orduan ez da irtengo eta guretzako pena, biltoki baita erratzuarrentzat doazen Mankeko taberna. Izan txupito azeitun lata, bertan dago ia dena. Herri honetan komertzioa, falta denan nabarmena. Orain berehala, jakizu turismoa pilpilean dala. Hemen denak gabiltza ezan da normala, euskaldunentzako da Benidorm bezala. Euskaldunentzako da Benidorm bezala. Baina akaso gutxi datetik, naiz biok ez gatozen katolizismotik. Kanta edantzazue guztiok ondatik, kanta edantzazue guztiok ondatik. Horrelakoa bainkoaren pixa. Uxue badaukazu nahikoa entzute, zerbeza palpaudezu badakizu zuke. Ez jainkoa aserretuko dela det uste, infernuko zubitik salto egingo luke. Infernuko zubitik salto egingo luke. Pixa erandegunez lehendik asako salto egiten badu ez da ezer pasako. Edantzazue beraz zuek denek papo, ta denok batera egin dezagun basalto. Ta denok batera egin dezagun basalto. Orain denon eskuan zerbeza dagota, igual salto beharrean hobe egin topa. Jarrai dezan bertsoak kosta ala kosta, hemendik igual hobe egitea ospa. Hemendik igual hobe egitea ospa.
Xaloa herritan. Xaloa da, pues erlo telebista. Zara telebista. Bankoak dikasu dituzte. Ongi, gora. Igual emikatuko gara. Beste erekoa azpizen lotxekoak. Igual eseri, ez? Bai. Gaur bestelako, jarri igual, txonda, no? Hola! Diario Navarrakoa. Diario Navarra. Ondo, ondo. Eta gero honekin... Edo kanpo aspertzen gatza direnean gaituzte botako. Erratzuko guztia nola den mitua, ja ez
ezagutu dugu Kristoren zirkua, jendea eguzkiaz aspaldi itua, bagarrunak jatea haze delitua. Delitua omen da orionez gero, piztinan sartu gabe gabiltzan ez bero. Ta begiratuz gero zuek ona edo, puzkerrik bota gabe libe dabil pedo. Txiste txar baterako gehiago enun ber, baina bota egingo orain zuri esker. Erdera traduzitzen euskera da alper, baina San Pedro euskeraz ez alda onpuzke. Joe txiste txarrekin igo da egoa, ta zurea ez nuen lehendik esperoa. Horrela hasiz gero nola da geroa, afektatzen hasita baitzaigu beroa. Beroa bai. Gipuzkoatik ona azkar bidaiatu, hau ezagutzea zen gubiontzat patu. Naiz ta bertso kontutan asko ez asmatu, patu ez dakit baina behar da barkatu. Txisteena bukatu behar da benetan, bestela aspertuko dira gure bueltan. Ta begira jarrita paraje honetan, egon da ote zeunden hemengo txosnetan. Ez erratzu ez nuen gaur daño aintzako, baina autu morro landa horien kalko. Hemen aurkitu deznik hainbat jende guapo, Isla de Tentaciones da hau neretzako. Opa, hoy fijo de la diario de Navarrago. Egin duzu oraintxe konparazioa, ta kontutan hartuta zure akzioa. Bota diezaiogun honi pasioa, eta kontatu zein den zure tentazioa. Gehiegi kontatzea ez ote dugu hau, eta sekretismoa da batzutan arau. Baina erratzura heldu eta egin dut uau, Malenen soinekoak pitxirri jartzen nau. Opa, Malen. Tamina usi. Beraz horrantz bidera dezaket burruka, baina ez gara hasiko argatik horruka. Zurekin egoteak zentzua baduta, etorri baitzarete hain kombinatuta. Bakarrik falta ditu dozena kalamar, bestela berdin gera gumekatxiz lamar. Erratzuko jendea itxuraz da amar,
bestela zeba dago hainbeste zegama. Zegama, cabrón! Zegama esan dezu nolako ikara, hemengoekin hobe moldatuko gara, baina maitu orduko hau nahi duzulaga, kaze bazoaz orain EHZ-tara. Zetako. EHZ-tako. EHZ dugu munduko gorena, naizta San Pedro ere genuen ordena. Leno patxik esan dit transmisioarena, ta EHZ da horren laburpena. Horren laburpena da ta ala izaki, ara joatea duzu ola erabaki. Baina hori ez alda gaurkoan aitzaki, berak hemendik ere transmititzen daki. Opa, eskolariek, opa. Postura hontan egon eta egin kaso, jendeak pentsauko du, que culo, que brazo. Baina behin San Ferminez, Iruñen akaso, atzetik dindilizka, hasi zitzaidan laso. Opa, laso. Terminoak ipintzen zaude pixkanaka, kultura transmititzen jaka eta jaka. Baina lasorena neretzat zaildata, agian neri behartzait kulturarik falta. Opa, diario Navarrako kamara. Hortarako eman behar dizut pista, ikusi dezu jada dozena ziklista. Alperrik ez da jaten ensalada mista, hemen denak baigara pixkat kulturista. Gora transmisioa, gora. Gora kultura. Kulturistarenakin eman duzu puma, bai horretan daukagu guk geuk nortasuna. Begiratu gorputza eta gure jarduna, indartutakoa da bakarrik garuna. Hostia! Baina indartzekoa da ahoa ere, Tarresakak ez digu egiten mesede, zugan usu epanun lendik nahiko fede. Resaka ez notatzea baitaukagu xede, ondo ematen zaigu guri antzerkia. Gugera bertsolaren kopia merkia, berez nekatuta naiz hori da egia, baina hemen eotea kristoren suertia. Txosnan kabitzen alda erratzu guztia, bai neurriak hartuta zero angustia. Laizter zorua dago zerbezaz bustia,
Ta gainera ez da sartzen bertan eguzkia. Planazo bat daukate, ta gutagoaz igual bueltan etorri beharko bertara. Errekan sartu lehenik eta otzikara. Baize errekarako kostako azara. Zuzarauzko turista pijata moderna. Pijata moderna ez, ok esandako dena. Ta gainera aberats traza baduena. Ez dala ala esateko emazu baimena. Paroan nago eta enaiz aberatsa. Baina vivienda de alquiler jabedun da antza. Ez alkilerrean bizi naizta da oso latza. Ai kostako guztiek nolako kiratxa. Lotxa emango zidan izatea ala. Esan behar dut altuan geta jarra zehala. Baina ni baserriko goenatxo bezala. Dirua duena aibizio mendala. Aguakateak ditu ekologikoa. Malenen arrautzaren neurrikoa. Bere terreno denak azemitikoa. Azken aldian urez ez daude itoak. Nik ere laguntzen dut krimal larrialdian. Abokatu izan da hobeto agian. Baina hortako ere kristoren nagian. Hau abokatu bat da zelaian erdian. Bihar daukat nik deskantzu aukera. Irakasle denak bezala pajan egongo zera. Irakasleak bajan daude egunero. Segure ume gehienak dabiltzainero. Naiz sentitzen zareten zezenen torero. Ailibe irakasle sartuta balego. Ziur bronka eta bronka ibiliko zala. Baina ez dut egiten nik zure bezala. Hezkuntzan ibilia zairazu aibala. Ta ez dut ezerrik hasi nabari da ala. Ingles ez dutik ez da soinketaz ere. Puntu bat ingeles ez botazu mesede. Ez dakidala esan dut ulertzazu bere. Ez du ingles ez botako eta oh my goodness. Nik ere ingelesa 5,0ko. Bajan egongo zinen ikasita horko. Bakarrikan soinketa bainuen gustoko. Nik soinketako teacher nuen asko joko. Ea beti joan da naita agintera. Lasai lortuko dugu egitea bera. Gusartuta aldatuko ditugu kontua. Uxue entzuleak ez dira tontua. Bale hauek ez dira igualatza sortua. Batzuk investigatzen dituzte ontuak.
Ta horregatik ane herritikan joan zan, tesi bat egitera onjoi buruz tatxan. Baina eroriko da onjo bere saltxa. Igual nahioko luke bizitzea hondartzan, baina Iruña soilik atera da bera. Txibiteren joan dela esan du gainera. Zer moduz Iruñean horra dut galdera. Hemendik bi asteta daukagu aukera. Igual bere etxean gelditu gaitezke. Mikro hartu orduko libe hor da eske. Bertan egongo baita erratzuar hainbeste. Ta libe izango da hor besteak beste. Bertzeak bertze. Bota behar gainuen ondo zuzenduta. Irakaslea zera eta ezin dauka. Eseak eta zetak bereziz puntuka. Asko hobeto daude denak